Zergatik egiten du euria? Orain ikusi behar dugu esperimentuak eginda. Horretarako materialak behar ditugu. Ontzi garden bat urberoakin, beste ontzi garden bat baita ere urbero pixkatekin, izotza, kolorantea, gatza eta bi kutsarilla. Guain botako jau gatza da kolorantea. Guain kolorantea. Eta hori maso sartuko dugu eta. Eta guain film transparentea gainean jarriko dugu. Eta horren izotza jarriko dugu. Paso horren aina. 6 edo 5 izotz. Eta ikusi dugu nola egiten den euria. Itxoin egingo dugu orain pixka bat.